aurten ere Plentziako ume, gazte eta alduei esker Euskal Herriko pertsonaia mitologikoen antzezpena ikusi ahalko dugu. Baita eurei buruzko kondairak entzun ere, gure olentzerori historia hobeto ulertu ahal izateko. Badatoz zanpantzarren arranak! Anbotoko Mari haren susko gurdiarekin. Lurraren alabak eguzkia eta ilargia. Eskuetan.
Tenía que haberlo hecho antes. Claro, yo eso no lo sabía. Vais subiendo, Iker. Aurten ere, momotzorroak gure artean ditugu. Kaizarranka ezin izango dugu alde batera utzi. Itsasoarekin dugun loturaren ikurra baita. Arkoteko arraularik hementzuek dakartzekutza. Soldadu beldurgarriak hurbildu zaizkigu gaur ere, monjekin eta horiek harrapatutako zorginekin batera. Jaun, basoetako jauna. Berarekin batera, artzainak datoz. Gaur ere, txistulariak ditugu gurekin. Eta azkenik, Plentziako gure olentzero eta Mari Domingiri harrera beroa emango diogu. Txalo baro bat, mesedez!
Aitzina Europako leku polit batean herri zoragarria sortu zen. Herri horrek baso ederrak eta itsaso urdina zeukan. Garai hartan, lurrak, urak, suak eta haizeak bata bestearen aurka borrokatzen ematen zituzten egunak. behin borrokatzeaz nekatuta elkartzea erabaki zuten, eta bat egite horren ondorioz, Herensuge jaio zen. Herensuge beti bakarrik eta goibel zegoen.
Baina behin olatuek Eskoziatik printzesa ederra ekarri zuten gure kostaldera. Elkartu ziren, eta elkarketa horretatik Jaun Zuria jaio zen, Bizkaiko lehen jauna. Gezurtiak, lapurrak eta roputzak zigortzen ditu. Gehienetan, emakume eder eta dorotore jantzita agertzen da, eta urrezko orrazia izaten du eskuetan, bere ilea orrazteko. Baina Marik beste itxura batzuk ere har ditzake. Zuhaitz itxuraz, suzkoibita itxuraz, edo hodeiak arrastaka daramatzan saldi itxuraz ere ager daiteke. Mari Jainkosa Bizkaiko Anboko mendian bizi da. Sugar eta sorginak bere morroiak dira. Marik bi seme dauzka, Mikelatz eta Tarrabi. Mikelatzek ontasuna adierazten du, eta Tarrabik berriz gaizkia. Anaiak beti daude elkarren kontra borrokatzen.
ostean lurrera bueltatzen dira. Kristautasunak dioenez, eguzkia edo ekia jaungoikoaren begia da eta ilargia haren aurpegia. Egun sentian, eguzkia saltzen denean, iluntasuneko asti oker guztiak eskutatzen dira. Eta esan ohi da, eguzkia agertzean hainbat jeinuk eta lamiak indarra galtzen dutela. Horregaitik, etxea babestuta egoteko, gure artean ohitura da baserri atarietan eguzki lorea ipintzea. Ilargi berriz, nekazariak iluntasuneko espirituetatik babesteko sortu zen. Ondoren Amalurrek eguzkia sortu zuen. Horrek indar handiago zuen eguzki orduetan espirituak alde zitzan. jaio aurreko garai hartan, jentiak bizi ziren euren lurretan. Gure arbasoiek trumoia, eguzkia eta lurra gurtzen zituzten, baina gehien marik jainkosa gurtzen zuten. Gizon handi eta basati hoiek pozik bizi ziren Auñamendiko bi aldeetan. Jentiak oso indartsuak ziren, eta euren indarra erabiliz, herri handiak mugitzen ematen zituzten egunak, Aralarreko zelaietan, euren ahalmena neurtzeko. Herri hoiek gaur egun megalitoak dira, besteak beste Gentilarri. Baina ez zaitezte beldurtu, indartsuak eta erraldoiak izan arren, ez dira txarrak.
basoetan beste andre misteriotsu batzuk ere bizi ziren. Sorginak. Sorginak Mariren leizetako neskameak ziren. Gauerdian boteretsu bihurtzen ziren, eta goizaldean, oiarra kukurruku jotzean, sorginen indarra galtzen zuen. Ilargi betea zegoen gauetan, hainbat herrietako sorginak mendian batzen ziren. Orduan, akelarrea egiten zuten akerbeltzarekin. Akerbeltz lurraren barruan bizi zen eta mendian morroi asko zituen, besteak beste sorginak.
Euskal Herriko gudariak ziren. Burua estalita zeramaten, eta itxura beldurgarria zuten. Oso indartsuak eta ausartak izan arren, apur bat kokoloak ere baziren. Begira, moteak momotzorroak pozoitu nahian dabiltza. Euskaldunok lotura estua eduki dugu itsasoarekin. Eta gure arrantzaleak izan ziren itsasbidai luzeak egin zituzten lehenengotarikoak. Euskaldunon artean ohitura denez, eguneroko lanetik kirola eta folklorea jaio ziren. Eta horrelaze jaio zen besteak beste Lekitxoko kaixarranka dantza ere.
Eta honela, Euskal Herriko pertsonaiaria horiek dantzan ibiltzen ziren gau eta egun. Antzeman zuten zeruan. Gentilek beldurraren beldurrez betiko urrun joatea erabaki zuten. Gentil batek izan ezik. Horrek Olentzero zuen izena, eta gentilen artean ausartena zen. Olentzero konturatu zen lur hauetako bizimodua eta ohiturak aldatuko zituen norbait etortzea zegoela. Eta horregatik, Olentzero herritar guztiak bildu zituen, eta Jesusen jaiotzaren berri eman zien zera zanez. Oso pertsonaia altzua jaiora, kismizenekoa. Hemendik aurrera, gure triku herrietan eta basoetan eskutatuta bizi beharko gara. Baina gure pertsonaiek ez zioten Olentzerori kasu handirik egin, eta dantzan jarraitu zuten. Orduan Olentzero etzita, basora joan zen bizitzera. Bertan ikaskin bihurtu zen, gentilizateari utziz eta Mari Domingi ezagutu zuen. Baina gure Olentzero arrazoi zeukan, eta gertaera ikaragarria bizi izan zuten.
Inkisizioak gure sorginak harrapatu zituen. Momotxorro gudariak lo zeuden, monjeek pozoitu zituztelako, eta horregatik ezin izan zituzten sorginak askatu. Baina ezustean sorgin batzuek ihes egitea lortu zuten eta momotxorroi esnatzeko edabea eman zieten. Izan ere, sorginak momotxorroen laguntza behar zuten momentu hartan. Luze borrokatu ostean, momotxorroek soldaduak menderatu zituzten, eta sorginak askatzera joan ziren. Borroka hori irabazi ostean, momotxorroek euren adarrak erabili zituzten gure lurretako herrietara dei egiteko. Eta Oiz, Soiube, Ganekogorta, Kolitza eta Gorbeia mendien tontorretatik egin zuten. Harrezkero, mendi hoiei bosineroak edo jadar mendiak esaten zaie. Momotxorroen deiari erantzunez, zanpantzarrak etorri ziren, eta arranak joz arrisku guztiak pusatu zituzten.
Agur Olentzero, agur Mari Domingi, eta izan zoriontzu, datorren urtera arte. Eta gogoratu, Gabon gau honetan, Euskal Herriko etxe guztietan